Egunon guztioi, duzunean, hasiko gara gaurko osoko bilkurarekin. Egunon danori, lehenengo izango da, azken osoko bilkuraren zirriborroa ezagutzera emotera eta onartzea ala badago aprobación del acta borrador de la sesión celebrada el 27 de enero del año en curso. Bigarrena, daukagu alkate dekreto batzuek, da 24etik 89 arte. Es dar cuenta de las resoluciones de alcaldía números 34 al 89 del año en curso. Hemen badaukagu aipatzeko kontutxo bat, gauza pare bat komentatu nahi ditugu. Alkate dekretuen artean zehazki 99/26 zenbakidun dekretuaren harira badugu aipatzeko zerbait aparejadore berriaren lanpoltzaren inguruan. Hasteko eta behin, esan behar dugu, ez gaudela inondik inora aparejadore berria izendatzeko lanpoltzaren kontra, aparejadore lana beteko duen langile izatea beharrezkoa delako ugaotarrontzat. Hori argi daukagu eta horretan ez dugu inolako arazorik. Hala ere, lanpoltza hau aurrera eramateko izan den prozeduraren inguruan baditugu aipatu gabe utzi nahi ez ditugun kontu pare bat. Alde batetik badakigu, oinarriak lantzerako orduan ez gaituzuela kontuan hartu nahi eta hori onartu egiten dugu, arazorik gabe. Hala ere, esan behar dugu, aparejadore berriaren lanpoltzarako sortu diren oinarrien berri, deialdia publiko egin duzuenean izan dugula EH Bilduko zinegotzi. Hau da, herritar guztiekin batera izan dugula honen berri. Eta deialdia publikatu eta handik 2 egunetara izan ditugun informazio batzordetan ere ez dugula oinarrien berri, oinarrien edo prozeduraren inguruan ezer aztertzeko edo eztabaidatzeko aukerarik izan. Aipatu dugun alkate dekretua ikusi ahal izan dugu eta besterik ez. Hau da, oinarriak edo honen zirriborroa ere ez dela batzordetatik pasa. Egia esan, berandu litzateke. Behin lanpoltzarako deialdia publiko egin duzuenean, alferri litzatekeleko hori guztia. Eta hau ez da oraingoan bakarrik gertatu. Izan ere, hainbat aldiz beste gai batzuen inguruko informazioa lehenago jaso izan dugu kanpoko medioetatik edo, kasu honetan bezala, deialdia publikatu duzuenean udaleko medioetatik. Eta ez batzordetan ikusi edo udal gobernuak ezer jakinarazi digulako aldez aurretik. Beraz, zuek manejatzen dituzuen funtzionatzeko modu eta tempusak zeintzuk diren ikusita, ez dugu ulertzen zer zentzu duten informazio batzorde kasu horretan. Izan ere, informazio batzorden aurretik herritarrak informatzearekin batera izaten baikara informatuak nahi baino gehiagotan oposizioko zinegotziek ere, baina gu ere herritarrak garelako. Gauzak horrela, batzordek duten funtzio eta zentzuak guztiz galtzen dutela uste dugu guk. Dagoeneko, herritar guztiontzat publikoa bada, oposizioko zinegotzi jakinarazteko informazio batzordeak zertarako deitu dituen. Hori batetik, baina bestetik, gure eskuartetik pasatu den 79/26 alkate dekretuaren 4. puntuan, udal teknikariek deialdi honetarako oinarriak idatzi eta behar diren eskakizun, funtzio, baldintza eta meritoen baremoak zehaztu dituztela irakurri ahal izan dugu. Deialdi hau publikatu duzuenean, behin publiko zela, EH Bilduko zinegotziok informazioa eta lanpoltzarako oinarriak aztertu ahal izan ditugu. Eta oinarrietan bertan, euskara maila edo euskakizunaren atalean zera ikusi ahal izan dugu. Minimoki edo gutxieneko B1, B2 maila asimetrikoa onartzen dela lanpostu tekniko honetarako. Maila honetatik gora, B2, C1 edo C2 aurkezten duenak puntuazio altuagoa izango du, jakina. Baina B1, B2 maila asimetriko minimo hauetan dugu kezka. Honekin zer esan nahi dugu, minimoki maila onartuta, gutxi gora bera, ni maider naiz eta arkitektoa naiz esateko gai den edonor kontratatu ahal izango dela. Izan ere, B1, B2 maila asimetrikoak ez du ez da ulermen maila ere bermatzen. Are gutxiago, elkarrizketa maila. Eta udaletzeko edozein langile, herritar euskaldunekin ere bere hizkuntzan entzun, ulertu eta erantzuteko gai izan beharko litzateke. Modu honetan, euskaraz bizi nahi duten, dugun, herritarren hizkuntza eskubideak bermatuz. Eta benetako euskararen normalkuntza lortzeko bidean ezinbestekoa delako ere. Beraz, euskararen ezaguntzari dagokienez, argi utzi nahi dugu, gure ustez,
B1, B2 asimetrikoa ezereza dela bide honetan. Are gehiago lanpostu tekniko batean. Hizkuntza politikaren inguruan ezin ditugu gauza batzuk onartu 80. hamarkadan bageunde bezala. Ordutik asko ikasi dugu. 2026. urtean gaude eta udal honek beste maila bateko aurrerapausoak eman behar ditu. Herritar euskaldunen hizkuntza eskubideak urratu nahi ez baditu behintzat. Alferrik dira, 1000 euskara plan, 1000 hizkuntza politika eta 1000 hizkuntza irizpide ez badire gutxienekoak zaintzen eta ez bada erabaki kontsekuenterik hartzen. Guk hori gutxienez argi daukagu. Kasu honetan, benetako aurrerapausorik ematen ez gabiltzala uste dugu. Eta inolako azalpenik ezean ez dugu erabakia ulertzen. Hori dela eta ez dugu aipamen hauek egin gabe geratu nahi izan. Bi kontu hauek aipatu nahi genituen, aipatu ditugu eta besterik ez. Bueno, oinarri dagokionez, sentitzen dute zuek berandago delatu bazarete, baina iraian dekretu bat sinatu nuen, 387. dekretua iraiaren 26. Eta bertan, esleitu egiten zen, zerbitzu hau. Eta bertan jasaten zen, enpresa bat kontratatu egiten genuela, oinarriak egiteko, eta ordutik ona ez duzue ezer galdetu, ez ezer esan. Berri osatzen dut, iraietik ona jakina den gainean zaudete, oinarri horiek egingo zirela. Ulertzen dut eta onartzen dut ere, igual zuri bidali behar genizkizuela, publika egin aurretik, baina berriro esaten dut. Iraietik badakigu oinarri horiek lantzen ari ginela. Eta ez dira batzordetik pasatu, eskumena nirea da, onartzeko eskumena nirea da eta dekretu baten bitartez onartu egiten da. Hala esaten da, ere espedientean dagoen txostenean ere. Beraz, burrengo baten, zeiatuko gara zuei bidaltzen ere, baina dana legalki egin da eta iraietik ona pausuak ematen aritu gara. Eta laugarren, dinote euskarari mailari dagokienez, oker ez banago, udal guztiek daukagu lanpostuen zerrenda bat, eta bertan esaten da lanpostu horrek ze hizkuntz eskakizun daukan atxikituta. Eta lanpostu bat ateratzen duzun bakoitzean, Eusko Jaurlaritzak egiten du txosten bat, esanez, ze hizkuntz eskakizun eduki behar duen lanpostu horrek. Orduan, ez da guk ezin dugu eman lanpostu batin guk nahi dugun hizkuntz eskakizuna. Bestela, beste bat edango genioke. Orduan, hori horrela da. Eta horregaitik baloratu egin dugu, beste hizkuntz eskakizuna zera, Euskararen ezagutza baloratu egin dugu, hori. Eta gainera nahiko ez da euskat edo bai, uste dute 20 punturekin edo 20 punturekin baloratzen dela. 15-ekin tebi. Hori, orduan, ziur nago, lanpostua bere ganatzen duen pertsonak euskara maila ona edukiko duela. Baina ezin dugu besterik egin, eta uste dut hori dagoeneko jakin barko zenuketela. Guk ezin dugula, lanpostu bakoitzean nahi dugun hizkuntz eskakizuna eskatu baizik, eta hori Eusko Jaurlaritzak finkatu egiten du. Beste barik. Maila asimetrikoena nik esan behar dut oso berria dela. Ez gabiltza hitz egiten aldez aurretik zeuden mailak, ezarreta zeudenak. Asimetrikoen aukera horrek izango ditu gutxi gora bera, hemen ikusi ditugun lehenengo aldiak,
urte terdi edo olako bat lehenengoz euskara teknikariak horren inguruko informazio eman zigula. Oraindik ez zegoen postuei zehaztu da. Orduan, guk esaten duguna da, B bat kasu horretan, B bat horrek ez daukala euskarak ulertzeko gaitasunik. Eta postu tekniko batean hori gutxi dira. Baina postuen zerrendan, berriro esaten dut, RPT-an, dago, lanpostu guztiak eta lanpostu bakoitzak atxikituta daukan hizkuntz eskakizuna. Eta kasu honetan, hori ostera jarriko zuten, zer dinotzuk asimetrikoena berria dela, eta guk ez dugu RPT baten ere ikusi orain ez dugu ikusi holakorik ezarri denik. Asimetrikoen kasuan, nik ere ez dut ikusi, baina bintzate Holanda eta teknikariarekin nintzen du, baina hala ere. Gure arazoa izan da, azalpenik ez dugula jaso eta ez dugula aztertzeko, orain egiten ari garen eztabaida hau emateko aukerarik izan, aldez aurretik. Baina esan dizu nahi, iraietik gona, iraien oinarrik hartu genuen, esanez, enpresa bat esleitzen genioela oinarriak egiteko eta idazteko. Oinarriak egiteko bai, baina oinarriak noiz publikatuko diren eta gure eskutik pasatuko diren ez dugu jakin publikatu diren arte. Esan dizuet horrengo baten, saiatuko nazela hori ez gertatzen, baina ez da nahi eta egin baizik eta, horrela sortatu da eta nahi barik. Besterik? Ez. Hirugarrena da alkatetza dekretuen berrestea Ogo Mirabaizeko udalaren aseguro polizien kontratu hainbat aseguro erakundei esleitzeari buruzkoa. Es la ratificación de los decretos de alcaldía referentes a la adjudicación de los contratos de distintas pólizas de seguros del Ayuntamiento de Ogo Miravalle, saberes entidades aseguradoras. Bueno, modu horretan guk egin dugula berrestea oroar egiten dugu bigarren puntuan. Baina kasu honetan, denboran aldetik beharrezko izan zen, premiazko izan zen, lehen ataratzea eta alkate dekretoren bidez egin genduen. Horregatik esan genion alkateri horrela punto moduan jartzeko. Besterik ez da, berrezteko. Laugarrena da, martxoaren 8ko emakumeen nazioarteko eguneko adierazpen onartzea hala badagokio. El punto cuarto es aprobación, si procede, de la declaración del día 8 de marzo, Día Internacional de las Mujeres. Bosgarrena da informazio batzordea den landutako gaien berri emotea. Daukazue, gozuna irizpide batzordean egon da ibilgailuen trakzio mekaniko ibilgailuen gaineko zergan, obari bat, 25 urteko baino gehiago. Dentro de la Comisión de Hacienda tenemos uno primero que es del impuesto de vehículos de tracción mecánica, los que tienen más de 25 años, para una bonificación. Gero, berdintasunaren arloak antolatuko kintzen berri emoten laugarren berdintasun planaren diagnostikoa egiteko eta bosgarren berdintasun plana egiteko lan bilera. Eta martxoaren 8ko programazio. También se ha visto las acciones llevadas por el área de igualdad, que era la reunión de trabajo para la elaboración del diagnóstico del cuarto plan de igualdad y la elaboración del quinto plan de igualdad y la programación del 8 de marzo. Gero, euskera eta inguru giroko irizpide batzordean, Nerbioi Baixabal mankomunitateko iraunkortasun batzordea, aurtengo urtarrilaren 22an egindako bileraren acta berri emoten. Se ha puesto en conocimiento lo que es la acta de la reunión del Comité de Sostenibilidad de la Mancomunidad Nerbioi Baixabal del 22 de enero del año en curso. Iregintzako irizpide batzordean dago alkate decretuak. Se ha dado cuenta de las resoluciones de alcaldía de licencias de obras menores.
Gero kultura eta gaztetasun irizpide batzordean eta kultura sailak antolatuko jarduen berri emon da. Bat da inauteriak hiribilduaren fundazioaren 651 urte horrena Uritxapen programa, emakume ikusleen azokan parte hartzea. Se ha dado cuenta de las actividades organizadas por el área de cultura, los carnavales del año en curso, la conmemoración del 651 aniversario de la fundación de esta villa, la participación en la Feria de Mujeres Productoras. Gero, bebai gaur eta gazte zerbitzuak bebai antolatu dituen jarduerak berri motera. Bat izan da, Aste Santuko udalekuetan izena emateko epea irekitzea, gaztelekuaren irekia eta programazio berezia Aste Santurako, eta hirugarren hiruhilekoan ludotekan izena emateko. Se ha dado cuenta de las actividades organizadas por los servicios infanto-juveniles, apertura del plazo de inscripción para las colonias de Semana Santa, la apertura y programación especial de Gazteleku con motivo de la Semana Santa y luego las inscripciones del tercer trimestre de ludoteca. Gero bebai gazteen emantzipazio eta enplegu zerbitzuak antolatutako jardueren berri emon da. Instalazio elektrikoak, energia berriztagarriak eta domotika ikastaroa. Se ha dado cuenta de las actividades organizadas por el Servicio de Emancipación Juvenil y Empleo, que son los cursos de instalaciones eléctricas, energías renovables y domótica. Gero, kirol eta lanaren irizpide batzordean, da kirolak udalen kirol instalazioetan kudeaketari buruz hilero egiten duen txostena berri emon da. Se ha dado cuenta del informe que suele elaborar la UTU Kirolak referente a la gestión de las instalaciones deportivas municipales. Gero beste bat, laudioalde eskolarekin sinatutako lankidetza akordioaren onarpenen berri emon da. Lantokiko prestakuntza modulua egin eta arauide orokorreko enpresa edo erakunde parekatuan prestakuntza duela emateari buruz. Se ha dado cuenta de la aprobación del acuerdo de colaboración suscrito en el centro educativo Laudioko Escola para la realización del módulo de formación en el centro de trabajo y la formación dual en empresa u organismo equiparado en régimen general. Eta azkenien da gardentasunan irizpide batzordean, gizarte ekintza arloan aurtengo otsailean izapidetutako espedientean berri emon da. Se ha dado cuenta de los expedientes tramitados en el área de acción social en este mes de febrero. Eta azkena da errekuta galdera. Azken puntua da ruegos y preguntas. Agurradetik bez, duan bukatutzat ematen dugu gaurko osoko bilkura. Eskerrik asko.